abenduan sartu ginenetik bizi izan dugu, gero gorakada bat, gorakada hori zorionez, da, urtarrian beheratzen hasi zen, otzaia horrela egin dugu, eta egoera egoki batera, heldu aurretik, berriro ere hasi gara, edo egon gaitezke azte momentu hauetan, beste gorakada baten aurrean. Eta nik uste denporan, garaiz gaudela hori gelditzeko. Eta garaiz gaudela guztion artean lortu alizateko ba, 200 hoietatik berantza jarrai dezagula berriro ere. Gure helburua 60tik eta berantza izan behar du. Eta hor mantendu behar dugu gure helmuga. Bitartean bide bata, baina helmuga oraindik urruti semar dago. Virus hau zirrikitu guztietatik sartzen da. Beste virus batzuk ba, badauzkate egoera batzuk edo temperatura direla, edo urtearen aroa dela, honek erakutsi digu. Urte baten zehar, aroek eta gutxi eragin egiten diotela. Berak utzi ezkeron zatitxo bat, hortik sartu egiten dela. Egia da, urte batean zehar ere, bere izakerari buruz, zertxobait ikasi izan dugula, zelan tratatu gaixoak ere aurreratu egin dugula, eta hori erakutsi egiten da emaitzetan, gure ziuetako gaixoen emaitzetan, egiten ditugun emaitzetan, eriotxetan, ikusi egiten da, baina oraindik ere gehiago daukagu ikasteko. Bitarte horretan, egiten duguna, baina zuhurtziaz eta zorroztasunez egin behar dugu, ze hori da eraginkorra erakutsi dena. Oda, pertsona gutxiago batu gaitezela. Pertsona horiek izan daitezela beti gure inguruan ba, berdinak edo alditugun ospakizun guztiak beste une baterako utzi ditzagula, beti ere horiek jente asko batzen dutenean. Eskua garbitu ditzagula, leku itxietan, ateak zabalik eta musuak.